Kaixo artistak, hementxe gaude 9. kapituluan Ñoñosti hirian. Eta gaur zer egingo dugu. Batez ere hementxe ikusten duzuenez, lehenengo industria espezifikoa jarri dugu, zuhaitzak jartzekoa, baina oraindik ez dugu aktibatu. Baina hori egin baino lehen agian, ona klikatuta, lurralde hau erosiko dugu. Ze gutxi barru, ziur aski, trena, hemen ikusten duzue trenbidea, trena helduko delako honaino. Eta horrekin batera, hau pixka bat editatzeko. Baina hori, oraintxe bertan egingo dut, kamera azkarrean, zuok hainbeste denbora ez emoteko. Beraz, isilduko naiz, eta kamera azkarra badoa. Beraz, zelan ikusten duzue horrela. Badakizue zergatik egin dudan hori, ikusten baduzue hemen, pilo bat eskaera dagoelako. Eskaera handi bat dagoelako industriari begira. Orduan saiatuko naiz, industria handiago bat jartzen. Baina horretarako, ikusten duzuenez, industria hemendik haunditu aldugu pizka bat gehiago. Baina ez zait gustatzen bat ere industria handitzean era arraro batean handitzea. Orduan horrela handituko dugu. Printzipioz ondo gelditzen da eta horrela jarriko dugu. Badakizu zergatik itxura polita izango dugu. Printzipioz ura ondo dago eta ez bakarrik hor. Hemen ere bai. Mugituko dugu haize errotak, pizka bat, eta hementxe industria gehiago jarriko dugu. Komertziorako ere eskaera handia dagoenez, komertzioa ere jarriko dugu. Non jarriko dugu komertzioa? Non jarriko ditugu dendak? Adibidez, hementxe. Orduan. Hortxe, adibidez erdibana egingo dugu. Baldin bada egingo dut kalkulu bat, horrela lasaiago geldituko naiz, 30 baldin badira. Dituzelako kalkulu egiten dudan. Eta horrela? Ikusten? Ze kurioso. Erdi? Bana. Hori bat. Beste bat zer? Hau oso polita da eta ez dut txarto jarriko. Hori bai,
harri hauek mugituko ditugu pizka bat, bai, mendi tontor bat jarrita, jarriko ditugu altuago, horrela, hemen, garbituko dugu pizka bat, gutxi barru, zeo zer jarriko dugulako. Momentu sorpresa, ez dizuet ezer esan. Sorpresa, baina pista, hemendik, ona, joango da. Epa. Sorpresa. Beraz, hementsi ikusten duzu industria. Industria ikusteko, lehenengo gauza, errotunda ondo jarriko dugu. Eta ja hemen, errepide hau jarriko dugu. Bueno, errepide hau ez, industriakoa. Industriako errepidea hau da. Behintzat industriaraino, eta ja aktibatuko dugu. Beraz, azalpena berriro. Kontua da, alde batetik, zuhaitzak jarriko ditugula, eta zuhaitzak eta gero, hau da, lehen gaiak eta gero, behin jarrita hauek, leku batean gordeko ditugu. Zein da leku hori? Leku hori, hau da, edo honetan, edo hauetan. Behin gordeta, nahi baldin badugu, gehiago jarrita, edo tabloiak, edo papera. Edo egurra, edo papera egingo da. Beste bat, edo egurra, edo papera. Momentuz zer egingo dugu? Momentuz, ura jarriko dugu. Ura. Hale barruan. Horrela. Eta elektrizitatea ere bai. Horrela. Beraz, momentuz ze jarriko dugu. Momentuz, dana, lau, onarte, eta ararte. Horrela. Beste bat jarriko dugu. Baina ez hau, ezke hau txikitxoa da, zer guztaiz. Lehenengo zuhaitza jarriko ditugu. Izango dira lehen gaiak hemen. Agian intentsitatea jaitsiko dugu, zagian gehiagi dugu. Bestela, ez da asko ikusiko eta ez dauka emoziorik. Beraz, zuhaitza jarriko ditugu, handiak. Kenduko dut hau, zer bestela ez da ondo ikusten. Harrita dago lekua, jarriko ditugu bat, eta 3. Agian zabatuko dugu hau. Jarriko dugu bidea ondo. Ur gehiago jarriko dugu. Eta ja hemen, etorkizunean, ikusiko dugu zein puntutaraino helduko den. Agian handiagoa izango da. Baina behintzat, hau jarrita, beraien etxea ere jarriko dugu. Baina etxea egiteko, industria gunea handitu behar. Ba, momentuz datuak hau ezek dira. Ez dugu etekinik ateratzen, bakar lehen gaiak ateratzen ditugu, baina lurralde hau pizka bat handiago jarriko du. Pizka bat handiago. Aprobetxatuko dugu espazioa. Epa. Horrela. Torriko da orain ura, topera. Eta oso azkar harresi hau jarriko dugu, baina libre. Hor lortzen dudan,
Lortzen dudan... Gero ja suabe jarriko dut. Suabe horrela. Ura bueltatuko da. Bakizue hori boldeak sortzen direla. Eta hori. Ze falta da. Hori, jarriko ditugu etxeak. Etxea justo hemen, ez dakit ondo ikusten den. Eta gero, etxea jartzeko logika dauka zuhaitzak hor ez egotea. Eta, zuhaitzak hor ez egotea, bestela ez dira ikusten etxeak. Eta hemen ere bai. Ze falta da? Falta da konpontzeko kontua, edificio de mantenimiento forestal. Orduan hori non jarriko dugu, justo aurrean. Hortxe. Baina hori jartzeko, ikusten duzuenez, mugitu behar dugu pizka bat. Hau egoko dugu. Eta falta da hauze. Horrela. Dakit ondo dagoen eginda, horrela. Ja ura badatore topera. Horrela. Bueno, momentuz horrela utziko dugu, ja konponduko du bestela kameraren atzean. Baina, bitartean itxaroten ari gara, ikusiko duzuen nola aterako diren lehenengo etekin. Nola aterako dugu lehenengo aldiz diruan. Momentuz hau, horrela mantenduko dugu. Eta ze falta da? Falta da hortik ateratako egurra eta nonbaiten gordetzea. Momentuz, non gordeko dugu? Ikusiko duzue. Begiratu. Hortxe jartzen du, honetan. Gatiburi omenaldi bat egingo diogu eta jarriko dugu. Bizitzari egurra emon. Gero, haiek hobeto antolatzea, logistika hobetzea, horrela 100 gehiago, pues imaginatu 100 egur baldin badu, 120 sartuko dira. Hori bai, 110 gehiago ordaindu beharko dugu. Orain 100 euro ordaintzen dugu, 110 baina merezi du. Gero segurtasuna, hobeto egotea, orduan langileak hobeto ongo dira lanean, baina langile bakoitzeko euro bat ordaindu beharko dut. Eta bestea da, automatikoki egotea hor prozesu batzuk errobotekin eta orduan robotei esker, robotak pertsonekin batera, 110 gehiago sortuko da. Lehen 100 eman da, orain 110. Eta gauza bera kostuarekin. Momentuz horrela goaz, dirutzak gustatzen du. Horregaitik, merezi du agian, pizka bat gehiago handitzea. Horrela handituko dugu, momentuz. Begiratu. Jarriko dugu horrela. Baina honekin ja ez. Jarriko ditugu el campo de retoños. Hau da. Zuhaitzak lortzeko jartzen diren berotegiak.
Edo ben, egutegiak. Zuaitz pizka hodiago jarriko ditugu. Ura ere jarri behar da. Momentuz horrela. Azkena. Por cierto, ikusten duzuenez, diseinu desberdinak daude. Edo pagoak, edo pinoak eta beste, ez. Edo pinoak, edo hauze zen ez gogoratzen nola ditzen den, baina, bueno, makalen modukoak dira. Orduan agian jarri alde ditugu, hauek beste kolore bat daukatelako. Eta kasu honetan, izan daiteke edo berotegi bat, edo negutegi bat dinot, edo zelaian bertan. Da, nire ustez politena da danak zelaian bertan jartzea, eta azkena, negutegi batean egote. Venga, itxiko dugu. Ze ikusten duzuen ez konfunditu naiz. Eta horrela utziko dugu momentuz. Zelan dago hau. Ze hemen sartzen delako dana, oraindik ez dute zer jarri, orduan momentuz ara doa, baina momentuz ez dugu dirurik lortzen. Beraz, poliki joango da, etekinik ez, baina eskaeran jartzen du, nahi dutela gehiago. Orduan, etxe gehiago jarriko. Ze moduz etxeekin. Jarrita zegoen bat, orduan hemen beste auzo bat jarriko dugu. Ekologikoa dena. Utziko dugu prest. Hemen. Simetriarik ez, eta hemen ikusten duzuenez, suave, suave. Edo bestela, a la altura del objeto. Suave. Ikusten? Eta gure bai. Objeto. Suave. Eta ze jarriko dugu hemen. Etxeak. Edificios autosuficientes nahi du etxeak izatea ekologikoak. Eta bestea, productos ekologikos en locales. Hau da, horko merkataritza, horko dendak, haiek beraienak sortzea. Irakurriko dizuet, ezta? Hor jartzen du. Ekologikoak izatea, orduan saiatzea izaten, justo ondoko industrien asuntoak. Ikusten. Bat eta bi. Erdian totxoak. Horrela. Nire handiak. Eta hemen txikitsuak. Hor tarte bat utziko dugu. Agian eskola bat jartzea. Momentuz horrela doa. Begiratu, hobeto doa, bizitzari egurremun. Zenbat diru galtzen den. Oraindik ez dugu asko lortzen. Hurrengo kapituluan gehiago ikusiko dugu.
Beno, zelan gelditu da diseinua? Gustatu zaizue? Hementxe esaten da. Claro, ez dagoela dendarik. Ez badago dendarik, ezin dute, bai, hau jartzen duenean, esan nahi du ez dagoela dendarik, hemengo produktuak gero dendetan saltzeko. Adibidez, denda bat jarriko dugu. Adibidez, hementxe. Zera denda bat, merkado ekologiko, ez da? Beno ba, urrengo kapitulu arte espero dut zuei pilo bat gustatu izana. Momentuz trena utziko. Eta zeu zer faltako da hemen, beste bat arte.